Ongi etorri denari Xaloa Telebistako soinu eta doinu saiora. Gaur kontan, Iruñea etorriga zinez taldeko kidekin kontu batzuk egiteko. Ia zer dauke ama guri kontatzeko. Goazen! Gaurko soinu eta doinu saioan, Iruñera etorriga zinez taldeko kidekin elkartzeko. 2020 ingurun hasi zen elkartzen seikote hau, eta beraien estiloa rock alternatiboa edo pop rocka da. Agian mendekoa egin beharko nuke, zapalduak izan ziren mila kolorez berdinen. Ni Aritz naiz eta zinezeko basu jolea naiz. Ni Aser naiz eta zinezeko bateria naiz. Ni Saioa naiz eta zinezeko abeslaria naiz. Ni June naiz eta zinezeko gitarra eta abeslaria naiz. Haupa, ni Ekaitz naiz eta zinezeko gitarra naiz. Ni Aimar naiz eta zinez taldeko teklista naiz. Ohera barrua dudan, jarrera zitala, kontrolatu ezinik, ez da pala. Loria izango zen, ni eta zuharra. Loria izango zen, ni eta sugarra. Agian begitan ikusten dena, ez da gero errealitatean dena dena. Garaitu nauenaren beldurregia, mila borrokaz Maitasun bizia, loak hartu gabe, lirain zitalen, jantzia, jantzia. Lirain zitalen, lirain zitalen, lirain zitalen. Lirain zitalen, lirain zitalen, jantzia. Barruan dudan, jarrera zitala, kontrolatu ezinik, ez da pala. Loria izango zen, ni eta zuharra. Loria izango zen, ni eta sugarra. Noiz eta nola sortu zen zinez taldea? Zinez taldea sortu egin zen 2021 urtean. Alaitz institutoan jaio egin zen. Guztiok batxiergo estenikoa ikasi genuelako. Eta hor ezagutu genuen elkar, eta sortu zen talde sortzeko ideia. Eta orduan hasi ginen jendea bilatzen, pixka bat ze instrumentu behar genituen, bakoitza zer jo behar zuen, ezagit zer. Eta hasi ginen ensaiatzen, eta horrela. Eta zein helburuekin sortu zen taldea? Bazionen helburu konkretu bat, hasieran, azkenen, denetatik dago, ez? Hasi zen, ez dagoen helburu konkreturik, gutxi gora bera,
bakarri denbora elkarrekin pasatzea eta bestiak sortzea eta bai, musika egitea, soilik. Eta hasieratik hasi zineten abestiak sortzen? Bai, justo hasi ginen, osea, gure ensaiatu genituen lehenengo abestiak izan ziren ni konposatutako abesti batzuk. Orduan hasi ginen hoiekin eta gero ja pues hasi ginen bertsioak egiten, pues harreman gehiago gure artean sortzeko eta hori eta gero sortu genituen ja abesti gehiago eta gure lehenengo diska atera zen. Eta repertorioa gehiena duzue orduan zuen abestikin, ezta? Nik uste... Bai, oraintxe bertan, hori, saioa sartu berri denez, ze Ainara utzi zuen, otsailean, oraintxe bertan kontzertuetan egiten dugu gure repertoria eta listo. Baina, gustatzen zaigu egitea bertsioren bat, horrek jendea animatzen du, eta hori. Eta zenbatzate bostak, ez da taldean? O seiak, barkatu? Seiak, eta zea dintarte duzu gutxira bera? Orain... 17, 22, ez? 21. Osongi, eta talden izena nondi dator? Ez dakit, proposatu genituen talde, izen mordo bat, eta bat boskatu genuen, eta listo. Eta zergatik gelik zen zinez eta ez beste 30 proposamenak? Berez, uste dut motza zelako, erraza zelako eta erakargarria batez ere. Ikusi zinuen funtzionatzen zula izenak eta horrekin gelik zen. Bai, hori da. Zein esango zinuke da zinezen ezaugarri bat? Beste talde batzuk ez daukan zerbait edo? Agian dugula agian soinu diferente bat. Erabiltzen ditugu instrumentu pila batzuk, eta saiatzen gara soinu desberdinak, eta egia da bakoitzak baduela bere musika iturri desberdin bat, eta horren arira sortzen da gure musika. Orduan, hori izan daiteke gure ezaugarri bat. Eta, instrumentu berri edo berezi esan dozuna, zein izango litzeke? Ikusten duen sinte bat duzuela, adibidez? Adibidez hori, sintea erabiltzen dugu, ere hori, pianoa da, baino beste soinu batzuk ditu, eta gero erabiltzen dugu, nola vocoder modura erabiltzen dugu, eta hor dagoen katxarroa da, badaukago autotune edo filtroak edo horrelako gauzak. Eta iken duzuen estiloa, zin esango zinuke dela? Beti da galdera zaila hau erantzuteko, baino? Pues, errezena da rock alternatibo esatea, eta jazta. Bale, osongi, eta rock alternatiboan barrenen, historia elektronikoak eta digitalok sartzik izue, dela vocoderra. Bai. Osongi, eta esango zinuke badaukezuela filosofia konkretua, ez dakit, elkartzeko garaien, kanpora joateko garaien? Elkartu ginen berez, denbora pasatzeko, musikarekin ratunak pasatzeko, pixka bat, ez dukago helburu konkretu bat gure musikarekin mundu aldatzeko edo olako gauza bat. Elkartzen gara, pixka bat, barnean duguna adierazteko, musika egiteagatik, eta ez dakit, gero bakoitzak izango dugu gure helburua banaka, baina talde bezala ez daukagu helburu konkretu bat. Eta zeren influentziak topatu ditezke zinezen? Esango zinuke, azkenen 6 persona zate eta buru asko die pentsatzen? Bai, gainera oso ezberdinak gara musikaldetik, gaitu gustu oso polarizatuak, eta eske aurki dezakegu denetarik. Jazz, punk, rock, denetarik. Saiatzen gara, baita hemengo taldeak entzuten, pixka bat estena lokala entzuten, baina, denetari entzuten dugu bai. Eta badago talden bat, denak aitzen duzuena, 6ek konpartitzen duzuen talde bat? 6ek ez dakit. Agian... ez dakit, 6ek? Bai, pues Berri txarrak se da por hecho? Ja, gara, ez que... ez que justo 6ak... Bai, hori entzi arte... Bira. Eta uste dut, ja, Eskabidean... Bai, claro. Eskabidean ibilbedi baita. Denak naparrak orduan, ez da? Bai. Uno esanguratxue da, hoi aberatsa dare bai, ez? Eta, zuen esan duzue abesti guztik zuenak diela, bertsioak sartzen dituzuela publikoan eragin gehiago daukelako, edo ezagutzen dituelako. Eta, konposatzeko garaien nola iken duzue? Badukuzue modu konkretu bat, ez zaiten saio lokalen sortzen dira abestik, edo etxetik ekarritako zerbaitetik abitzen da?
Ba, normalan hasten gara Aimar eta Biok letrak idazten, eta gero saiatzen gara melodia bat bilatzen, ni gitarrarekin normalan, Aimar pianorekin eta gitarrarekin ere, eta gero ja hortik sortzen dugu struktura pixka bat, eta ekartzen dugu salara, eta ja denon artean hasten gara abestia osatzen, eta... Baina etxetik, etxeko lanak eta inda etortzen zate, eta hortik abitzen da Bai, normalan, bai. abesti, ezta. Eta letrak idazten dituzte bai bin artean, bitako batek pisu gehiago hartzen du letratan? Pues da pixka bat segun abestia. Osea, batzuetan igual jaiak hartzen dugu, erakusten diot letra bat osatua, edo bestetan esaten dut badaukat esaldi bat, baina ez dakit nola bukatu, nola jarraitu, segun abestia. Orduan behintzat talden konposatzen dituzu esan dut, bin artean gutxienez, ez? Bai. Ez da inoiz batek ekartzen dola abesti bat? Ez dago kasurik, olakorik? Bueno, batzutan bai, baina normalean saiatzen gara abesti bat bukatzean besteari erakusten eta besteak beti izango du zerbait esateko. Beti. Eta nola antolatzen zate ensaiatzeko garaian? Hemengo leku Iruñeko poligono industrialetan gaude? Ba, sin más, kointziditzen dugunean guztiak, entzaiatzen dugu. Movida gehiago da, gehiago entzaiatu behar dugunean, ez garelako iristen, baina, bueno, astetan bitan orain gaude entzaiatzen, baina, bueno, hori, aldugun ratotxoetan. Eta zer motibatzen zaitue? Azkenen exigentea izan daiteke, ez? Talde bat eukitzea, bi astemenen saiatzea edo asteron saiatzea, kontzertutara joatea, gastu bat ere bai. Ja, ez dakit, egia esan. Suposatzen dut, zure abestiak jotzea eta beste irakustea, besteak ikustea, zure musikarekin disfrutatzen. Itxasoko urgazi gorria, oiuka kantatzen dutenen abestia. Mundu zela guztien da kokabia. Nik ez dakit testan doan dudan adiskidia. Itxasoko urgazi gorria, oiuka kantatzen dutenen abestia. Mundu zala guztien da kokabia, nik ez dakit eztan doan dudan adiskidia. Ez aldira metxaldiak Karri ditzatela penak, itxasotzia. hainbeste aldiz entzuna da eta aspergarria. Lekurik ez izatea izala sekulako ankerkeria. Bizidunak dira berdin izan beharko libuke haien jatorria.
Eta entzulek badauke abesti mota bat gustoko daukena, ez dakit kainerogoa delako, lasaiagoa delako. Ba ez dakit, orain badugu bat, baino izan daiteke ere ibilbedirekin egin genuelako, eta hori dago orain pilpilan, ere izan daitekelako igual entzungarriena, ez dakit. Errezena entzuteko, ez da igual. Ze batzuetan sartzen ditugu pedrada batzuk, que igual kanpoko batek esaten du, ezin dut hau entzun. Kanpoko bateko zuen amak. Bai, gure amak, beti ongi esango du. Eta ze zailtasun topatu dituzue, ez dakiten saiatzeko espazioakin eukiduzuenan zailtasunik, edo kontzertuk lotzeko garaien? Entzaiatzeko espazioa, ez daudela Iruñerrian sala ekonomikorik entzaiatzeko, hau da nire aitaren lana eta utzi zigun sala hau, baina hori, gehiena hori. Iruñerrian ez daudela sala ekonomikamente egoteko ongi. Eta kontzertuak ez dugu inoiz izan zailtasunik lortzeko beti. Nabaritzen da ateratzen duzunean abesti bat edo diska bat, hor askoz gehiago iristen direla, baina hori. Osoki, eta baduzue epe motz luzera begiderako erronkarik edo planik? Bai, epe motzerako grabatu berri dugu abesti bat Jusur Bitiren estudioan, eta atera nahi dugu single moduan, eta horren ari gara abesti horretarako bideoklip bat lantzen. Eta gero epe luzerako, ideia da disko bat egitea, luzea da helburua, baina ikusiko dugu nola dijoan. Baina ez zaudete geldirik, hemen nabaritzen da mugimendu ez da? Bai, saiatzen gara, bai. Eta nora joan zate jotzera, Naparroan bakarra jo duzue, edo mutu zate Euskal Herrin barrena, ez dakit Espainiara joan zaten? Bai, azken alditan Euskal Herritik mugitu gara bastante. Espainiara estatura ez, baina egon ginen Oñatin, Andoainen jo dugu, non gehiago? Gasteizen, bai, mugitu gara desente bai. Gero Nafarroan ere bai, ez bakarrik Iruñerritik, baizik eta herritatik eta mugitu gara bai. Eta baduzue talde bezala ametsik, nonbait jotzekoa edo norabait joatekoa talde bezala? Ez dakit, atortxu igual, zerbait esateagatik. Bai. Eta zer esango zinukea dela onena? Azkenen talde batek dauzken zailtasunek eta izan behar da insistentea, pazientzia izan behar da, konstantea izan behar da. Eta zer da gero jasotzen duzun onena? Sakrifizio handia da, baina gero badaude gauza politasko. Azkenean, ezagutzen duzu jende pilo bat, toki pilo bat, ez dakit proiektu pilo bat, eta eramanten dituzu gauza politasko. Ikasten duzu pilo bat ere bai, musikari dagokionez eta musikatik haratago dijoan gauzak ere bai. Norbaitek badauka beste zerbait? Zoriontsu egiten diona hemen musikan historia guztiontan parte izatekin? Batzutan ere pertsonalean dela oso betegarria. Batzutan, Sirako kontzertuetan nik uste dut guztiok ikusten genituela pixka bat bedurrarekin eta ez gintuela asko betetzen kontzertu bat emateak, baina orain bukaeran bai, eta prozesu hori oso polita izan da ere guretzat. Ohartzea eta izatea ja konstientego ez da, eszenarioan askotan itxutzen du ez, itxutzen da eszenarioa eta dena bihurtzen da zailegoa edo ez dakit kontrolatugoa. Eta etorkizunera begiderako esan duzu ezin dukela disko hori, ze topatu dezakegu, ez dakite konposatuta gaude abestik ez da? Bai, batzuk bai. Ze topatu dezakegu zinezen letratan adibidez? Pizka denetarik. Saiatzen gara gai konkretu bat ez jartzen. Ateratzen zaiguna idazten dugu eta listo, batzuetan izan daiteke amodiaren inguruan, beste batzuk gure gizartearen ingurukoak, ez dago gai konkreturik. Eta esango zenukea jokatzen duzuela metaforakin edo zuen letrak zuzenagoak diela? Metaforak batez ere. Bai, beti ere abestia... Bai, gehienetan metaforak.
baina batzutan pues, ez zaizkizu metaforak ateratzen eta zuzenean jartzen duzu, pentsatzen duzuna eta listo, bukatzeko, baina... Ez, askotan ematen du rock alternatiboa ditu duzu ez, rocken dena izan barra hola zuzena, dena izan barra hola kritika bat ez? Eta, bueno, pixkat horrengatik galetzen dizune bai. Bai. Eta, esango zinukea bete duzuen ametsik badela, hau da, leheno galetu dizuet ze amets egiko luken zinezek, nonbait jotzea, esan duzuena bezala atortxun jotzea, eta bete duzue ametsik, sentitzen duzue, bete duzuela behintzat. Jo, ez dakit, musika talde bat izatea eta ikustea funtzionatzen duela, jendea entzuten duela, igual sonatzen du muy kursi esatea ametsa dela. Da nahi duzun zerbait baino. Osea, ez hola utopikoa den zerbait, esango nuke ez. Baino ez genuena pentsatzen pasako zela eta pasako dela. Bai. Barkatu. Ez genuen pentsatzen pasako zela, barkatu moztezek. Hori. Ez genekiena edo ez genuena imaginatzen pasako zela eta pasa dela bai. Azkenen 4 urte zoazte jotzen, ez? Atzera behitzu eta igual ematen motza izan dela, baina 4 urte... Ja, bai. Jo, asko aldatu gure estiloa. Eta hasieran zeik entzinuen ba? Hola, kuriosidad ez? Ba, ez dakit, duerme baskoz, edo... ez dakit, pixka bat, ba hori, chill, eta hori, orain, ari gara, ez genuen ezer elektronikoa, ez genituen efektuak erabiltzen, gitarra akustikoa, eta hori, kendu dugu dena elektrikoa, eta elektronika pixka bat sartu. Osongi, eta, bueno, bukatzen goaz, zait baduzuen zerbait zuek nahi duzuena azpimarratu, garbi utzi, ez dakit, galetuko izuen zu nahi zuena. Zerbait gelditzen da esan gabe. Nahi baldin baduzue zuen herrietako festetan jotzea, deitzea. Gu prest. Eta beste mezurik, hola, bukaera emateko elkarrizketari badaukezue? Pues pixka bat jendea animatzea proiektuak aurrera eramatea. Hasieran beti zaila dela hastea, baina bueno, baita ere polita da hasieratik. Eta hasieran hori, zaila da, baina gero azken emaitza oso polita da. Oso ongi, eta esan duzu denak ez dinola alaitzen, ez da? Bila. Nik, jende pile batek ez, azkenen alaitz aida izaten gaur egungo musika hola pixkoat punteroa izaten nahi denan eskola, ez? Zait ibilbedikoak ere bai, okrezpena, ez? Ez? Burutikekoak. Ja, baina gero mordoixka bat daude ere bai. Zait erdoiekoak. Bai. Posible da, ez da? Kilikire bai, ez da? Eta nahi baduzu ez horai esan gehiago, niregatik, hola ongi, ez dakit, anekdota bat, balin baduzu, ez dakit. Utzi zaituen furgonetak botata nonbait, edo... Osea, berez ez ditugu anekdota askorik. Igual, izan daiteke, normalizatzen ditugula pasatzen zaizkigun gauza txar guztiak. Baina gure lehenengo diskaren aurkezpenean izan zela Baraingainen, bueno, egiten zuen elurra, baina pila bat, eta apirila eta elurra, bueno, eta zen kalean, justo patio batean, ikastetxeko patio batean, eta zegoen justo portxe bat, eta gu hor azpian, eszenatoki batean, eta egiten zuen haizea eta elurra. Orduan sartzen zen elur guztia guregana, eta gu jotzen, eta elurra, atzetik. Orduan, hori izan zen soinu frogana eta esan genuen, horrela ezin dugu jo. Bidali genituen gure lagun guztia erosi zituzten plastikozko film, bai, rollo pila batzuk, eta ekaitzen sorbaletan igo ziren, eta horra. Zutabe batetik bestera, filma pasatzen eta sortu genuen pareta bat, eta bueno, lortu genuen elurra gelditzea, pixka bat. Baina izan zen, osea, pasa genuen super gaizki. Hotz pila bat eta jendea zegoen horrela. Zintzela ez da mugitu ere. Hasiera bezala potente hor, kristonotza. Bai. Bueno, soluzio ona eman zinuen, soluzio oso originala.
Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.